Ingurumena kaltetu gabe, gas naturala energia elektriko bihurtzea da ziklo kombinatuko zentralaren betekizuna. Ziklo kombinatuak energia sortzeko bi ziklo uztartzen ditu, gas turbinarena eta lurrun turbinarena. Gas naturalaren errekuntzak gas turbina bat, hegazkinen motorretan erabiltzen direnen antzeko turbina bat birarazten du, sorgailua tarteko, elektrizitatea sortzeko. Horixe da lehenengo zikloa. Lehenengo zikloan sortutako beroa, galdara bateraino eramaten da hango ura lurruntzeko. Lurrun horrek, lurrun turbina bat birarazten du, sorgailua tarteko elektrizitatea sortzeko. Horixe da bigarren zikloa. Ziklo kombinatua, zentral termiko konbentzionalek duten muga teknologikoa gainditzea ekarri du. Zentral konbentzionalen errendimendu termikoa, 142% izan alda gehienez. Gas turbinaz eta berreskuratze galdaraz osatutako multzoak, errendimendu termikoa eta potentzia elektrikoa handiagotzeko aukera eman die. Ziklo kombinatua, energia elektrikoa ekoizteko, gas turbina eta lurrun turbina batera erabiltzen dituen instalazio mota bat da. Erregai baten errekuntzaren emaitza diren gas beroen energia zinetikoa biratze energia mekaniko bihurtzen duen makina da gas turbina. Ikus dezagun nola lan egiten duen. Airea sartzeko hodien bidez, atmosferako airea konpresoreraino eraman behar da ahalik eta garbien. Horretarako iragazkiak ipintzen dira aire sarreran. Konpresoreak airea konprimitu egiten du. Gas turbinan gertatzen den prozesu termodinamikoan, errekuntzaren errendimendua hobezina izan dadin. Konprimitutako airea errekuntza galdaran askatzen da, eta gasarekin nahasten honako proportzio honetan. Gas unitate bakoitzeko 50 aire unitate. Gaur egun, gas turbina gehienek erregai emaria kontrolatzeko balbulari eragiten dioten kontrol sistema elektronikoak dituzte. Nahasketa, pizteko zuziaren txinpartaren eraginez berotu egiten da, eta ziztu batean ateratzen da gasen irteerako toberetatik. Ziztu baten doan gas beroa turbinara iristen da, eta haren errotorearen besoen kontra talka egiten du, errotorea biraka jarriz. Turbinaren errotorearen besoak biraka jarri eta gutxira, errotorearen beste muturrean dagoen sorgailua elektrizitatea sortzen hasten da. Beraz, airea konprimitzean, haren energia zinetikoa presio energia bihurtzen da. Presio energia hori, gasaren errekuntzak indartuta, turbinara heldu eta haren besoak biraka jarriz energia mekaniko bihurtzen da. Errotorearen beste muturreko sorgailuaren laguntzarekin, energia mekanikoa energia elektriko bihurtzen da. Horra hor prozesua, baina ziklo kombinatua ez da hor bukatzen, ez? Gas turbinaren errotorearen besoak mugiarazi dituen gasa, bero-bero oraindik, berreskuratze galdararaino eramaten da. Gas horiek, nahiz eta galdara konbentzionalekoak baino temperatura txikiagokoak izan, bero iturritzat erabiltzeko adinako temperatura badute. 140, 550 gradu zentigradu.
gasetan dagoen bero energia berreskuratu ahal izateko. Gasak berreskuratze galdaran sartzen dira. Gasek elikatze urari ematen diote beren bero energia eta lurruna sortzen da. Ikus dezagun. Ekonomizagailuan elikatze ura ia lurruntze temperatura lortu arte berotzen da. Lurruntze hodietan lurrun handeleko ura hartzen da eta lurrun asea sortzen. Berriro biltegira sartzeko. Gainberogailuan turbinara bidaltzen den lurrun gainberotua sortzen da. Gasak, berreskuratze galdaratik, bero energia gehiena galdu dutelarik ateratzen dira eta tximiniatik aireratzen. Lurrun turbina da, ziklo kombinatuan energia elektrikoa ekoizteko energia mekanikoa sortzen duen bigarren atala. Lurrun turbinaren funtzionamendua ulertzeko, etapa bakoitzean gertatzen den oinarrizko prozesua jakitea komeni da. Maila bakoitzaren barruan, lurruna zabaldu egiten da, eta fluidoaren energia termikoaren lepotik ardatzaren biratze energia mekanikoa lortzen. Zabalkuntza prozesua fase bitan gertatzen da. Ikus dezagun. Lehenik, berreskuratze galdaran gainberotuta datorren lurruna estatoreko beso finkoetatik pasatzen da, presioa galdezan eta abiadura irabazi. Gero, ziztu baten doan lurrun beroak turbinaren beso mugikorretan jotzen du, eta turbinaren ardatza birarazten. Turbinaren ardatzaren beste muturrean, alternadore elektriko baten laguntzarekin, lurrunaren energia zinetikoak eragindako energia mekanikoa, energia elektriko bilakatzen da. Irteerako lurruna kondentsadorera doa. Hor, likidotu egiten da, berriro galdarara sartu ahal izateko. Lurrun zikloaren atala zentral termikoarena bezalakoa da. Zentral termikoak serie honetako 9. kapituluan aztertu ditugu. Gogoratu, ura berotu eta haren lurrunaren indarraz lurrun turbinari eragin. Ark alternadorearen errotoreari eragin diezaion, elektrizitatea sor dezan.